Gu idazten da atxe batekin herrian, simbolizatzen du gure artean dagoen hori ezin dana entzun, ezin dala ikusi, baina mugitzen gaituena. Dena atera da gure prozesu pertsonaletatik. Gure burua ustea esan zein dan gure ardatza, ez? Gure lurraren ardatza, gugan nola adierazten dan harreman baten gaudenian. Nola ez utzi gehiegi iramaten edo nola ez urrundu gehiegi eta gure ejean nola mantendu harremanetan. Gu baino handiagoa den indar hori entzun eta horregatik utzi eramaten. Erarkarpen indar horien jokua dago, uste naizu etortzen zea eta positibo-negatibo hori. Noiz urtzen gean, noiz individuo bihurtzen gean. Landu dugu asko pauta organikoak, noiz dan egia. Arnasketa baldin badago zea hori. Entzumen hori biologikoagoa ikusten dut, mentala baino. Horrek, animalitasun horrek eramate zaitu erritmo organiko batean. Sorkuntzan agertzen den guzti hau, gure bizitzan ere ikusten dugu, ez? Prozesu polita.